Penagariak iruditzen zaskio, antzinako estiloan azitako umeak, gozokiai edo propinai, uko egiten zieten bezala, irugaren aldiz eskaini arte, kontua ordaindu nahian, boroka diarduten maikideek, ancestu oiduten emantkizuna. Aerago, leia interpretatiboa zerbitzarearen begirada beratzaren aitzinean. Ezena asken muturreraino eramanez. Lutzatzen delarik noiz ere. Nahi baduzue biei kobratuko dizuet klasikoaz, asken zenduen. Eskoldunek hain gorrotu duten, eskotean ordaintzen zearen aldeda, beste gisara aberratza, normalean zuhurrena, gertatzen delako irabazle. Eta duintasuna zabaltzeko, beharik handiena daukana, eta behar horren pode errioz, hori daindu nahiaren itxura kerrian, gehien luzatzen dena, izaten delako galtzaile, pobrea zera. Kepak azaldu ohi duen jodaindu nahia benetakoa da alabaina. Gustukoa du konbidatzia, ez du txartelik erabiltzen, eta azkarra da beti galtzen patrikatan nahas pilatuta eraman ohi duen dirua ateratzen. Abaituak dioena, konbidapena nik egin dut eta diru gehiago daukat gainera. Erdi serio, erdi txantzetan eta argudio gordinarekin konbentzituta etxi egindu Kepak. Jatorra da Pilar, zigarroaren punta sudurpean zainduz. Atz lodiaren eta ariraren artean biratzen duena. Gauza bero dio beragatik Pilarek, jatorra da Kepak. Gogoan du, liburu tendarako berme bat sinatu behar zutela eta bildu ziren eguna. Aldez aurretik jakinarazi zion Pilari dirua galtzeko arriskua zegoela, baina ez zirizaion atxora izango.